Bai batiz, hirugarren galdera. Artzain munduan lehen sektorean aritzeko premiazkoa da kontsumitzailearengan fede moduko bat edukitzea edo alderantziz da. Euskal kontsumitzaileak Euskal Herriko lehen sektorean eduki behar dute fedea. Ni esango nuke bi aldeen arteko elkarlana arituz aurrea ingo dugula edo ingula sektoreak, ez? Gizarte zenbait eragile, artzainekin elkarlanen batera bizibilizatu beharko dute artzain mundua ze garrantzian du, ze egin beharko luken euskal gizartean. Balion jarri behar du bere historia, bere kultura, mendien kudeak eta edikagaien ikuspegitik gizarteei eskaintzen dion zerbitzu sistemikoak. Baina hau egin ahal izateko sozializazio askotan aipatzen duen hurbilketa gizarteari eta zenbait eragileen hurbilketa guztiz beharrezko izango da eta elkarlan horren oinarrituta pentsatzen dut bertako produktuak sormarka bereziekin edo behar danakin aurrera bide egingo dutela. Eta ahaztu gabe, gure ardizaintza guztiz jatorra diela, gure egiteko era jatorrak eta iraunkorra diela, eta gure edikagaiak ondo eginak, gustu honekok eta seguruak dielako. Eskerrik asko batiz. Eskerrik asko.